eskertzea lehendabizi Inquilinos Azora plataformako ordezkariari, Alokairu Benta Berri plataformako ordezkariari eta noski kaleratzeak stop plataformako Rosa Garziari. Ez bakarrik etortzeagatik azalpenak eta eskaerak, etxeko lanak eskatzera politikariei, baizik eta baita ere mantendu duzuen jarrera konprometituagatik. Madrilgo etxebizitza legeari dagokionez. Eta ez bakarrik aprobazioaren ondoren, legea aprobatu baino lehen ja, zuen plataformatik konpromiso bat hartu zenuten eta eskatu zenuten legearen aldeko botoa, eta nik uste oso eskertzekoa dela. Badakit zuentzat lege hau ez dela perfektoa, baina hala ere oso ondo erakutsi dezue hankak lurrean dauzkazuela eta konprometitzen zaretela aurrera pauso batzuk eskaini ditzakeelako legeak, eta zentzu horretan eskertzea. Gure partetik EH Bildutik duela gutxi interpelatu genion Urkullu lehendakariari plenoan, apirilaren 21ean, justu legearen aprobazioa baino lehen, eta horre jakin nahi genuen zin izango zen Jaurlaritzaren jarrera legearen aplikazioari dagokionez, bai ondoren eta bai lehendik, ezta? Ze uste genuen legea aprobatu baino lehen ere Jaurlaritzak etxeko lan batzuk egin zitzakela, eta hoiesek izan ziren eskatu genizkionak. Esan genion eta uste genuen Nafarroan eta bereziki Katalunian lan batzuk ja eginak zeuskatela, legealdetik, badauzkate area tensionatuak gutxienez araututa, erreferentziazko prezioen indizeen sistemak araututa, eta beraz berdina eskatzen genion lehendakariari zentzu horretan aurreratzeko lanak eta prest izateko ja aparataje legala etxebizitza legea behin aprobatu ondoren aplikatzen hasteko, ezta? Eta erantzuna, gure ustez, nahiko etxigarria izan zen, eta erakutsi zigun etzegoela inolako asmorik lanak aurreratzeko gutxienez. Interpelazio horren ondorioz, mozio bat ere defendatu genuen plenoan, maiatzaren 4an, eta hor neurri zehatzak eskatu genizkion Jaurlaritzari Madrilgo etxebizitza legea aplikatzeko. Eskatu genion beste neurri batzuen artean bereziki gaur aipatu diren bi neurriak. Area tensionatuak lehen izendatzea, eta baita ere referentziazko prezioen indizen sistema sortzea. Eta, mozio horretan etzen aurrera atera gure testoa, atera zen beste taldeen testo bat, zeinetan bereziki txosten bat eskatzen zen, eskatzen zen txosten bat, esateko nola aplikatuko zen Madrilgo etxebizitza legea EAen. Eta txosten hori dagoeneko esleitu da, jakin dugunagatik, Arriola sailburuaren esaietik txosten juridiko hori dagoeneko esleitu zaio abokatu talde bati, pasaden maiatzaren 24an bertan, eta teorian 3 hilabete zeuskaten egiteko txosten juridiko hori, esateko nola aplikatuko den etxebizitza legea, Madrilgo etxebizitza legea EAen, eta dagoeneko pasada hilabete bat, eta beraz 2 hilabete falta dira txosten hori edukitzeko. Beraz, guke espero dugu 2 hilabete hoien ondoren ja aitzakiarik ez egotea Madrilgo etxebizitza legea aplikatzen hasteko. Dena den guri ez gaitu arduratzen Arriolaren sailetik enkargatu den txosten horren emaitzak, arduratzen gaituena da gehiago Garamendi sailburuaren sailak egin behar duen txostenaren emaitzak, ez da? Bera da arduratzen dena autogobernuaz, eta bera izango da, ea gure eskumenetan sartzen den ala ez erabakiko duen saila, ez da? Eta ea Madrilgo etxebizitza lege hau konstituzio epaitegira eramango duen Jaurlaritzak ala ez. Hori da guri kezkatzen gaituen gauzetako bat. Zuen partetik nahiko argi entzun dugu Rosa Garziak esan duzu nahiko argi daukazula ez dala gure eskumenetan sartzen, eta posten gaitu hori entzuteak. Garamendi sailburuak edabide batean, elkarrizketa batean esan zuen
zehaztu zuen 18. artikulua sar litekeela gure eskumenetan. 18. artikulua da, hain zuzen ere, area tensionatuak izendatuak izateko baldintza minimoak esartzen dituen artikulua. Eta, bueno, gustatuko litzaiguke ere zuen iritzia jakitea, baina gure ustez ez dago arrisku handirik hori eskumen urraketa bat izendatu izateko. Uste dugu ez dala eskumen urraketarik, zeren eta onartzen baldin bada alokairuak mugatu behar direla, onartzen baldin erabaki hori gero aplikatzerakoan ezin da izan indiskriminatua, ezin da aplikatu leku guztietan modu berdinean, eta beraz, areak tensionatuak izendatzea nahiko logikoa da, proportzionatua da, eta horre ere baldintza minimo batzuk esartzea estatu mailakoak uste dugu bidezkoa dela, baldin eta gero usten bada, eta hori egiten du legeak, autonomia erkidego bakoitzak gehiago garatzea, ezta? Pixka bat, babes publikoko etxeen erreserbekin gertatzen den bezala. Badago kopuru minimo bat estatu mailakoa, baina gero autonomia erkidego bakoitzak, kasu honetan EAen erreserba minimoak handiagoak dira, gainerako estatuan baino, eta uste dugu antzerako gauza bat ere gertatu litekela, eta beraz ez dagoela inolako arazorik eskumen urraketa egoteko. Baina, bueno, hori ikusteko dago zer nolako jarrera hartzen duen jaurlaritzak. Eta nik uste nahiko aipagarria dela baitare jaurlaritzaren jarrerarekin batera, EAeko edabide batzuk hartu duten jarrera. Hemen jaitz egin da edabide batzuek argitaratutako adierazpen batzuez, baina horretan sartu gabe, nahiko bitxia iruditu zaigu etxebizitza legearen aprobaziotik 10 egun abiletara agertzea ja edabide batean Bilbori buruz hitz egiten, baina eskaintza murrizten ari dela, ezta? Etxebizitzaren legearen ondorio moduan. Eta atzo bertan, edabide talde bereko egunkari batek eraman zuen portadara ideia hau, la ley de vivienda retira del alquiler estable 1/3 de la oferta de Donostia. Hau atzokoa da. Eta, bueno, egia esan ez dira etxe bizitza asko gero ikusten bada berria, hitz egiten da 100 etxe bizitzari buruz, gero zehazten da ez dela eren batera llegatzen, baina asko kezkatzen gaitu sortzen ari den giro hau, ezta? Eta hori da galdetu nahi genizuena, batez ere bi galdera egin nahi nizkizueke, 3 plataformei. Batetik jaurlaritzaren jarreraz, eta galdera nagusia da, ea uste duzuen jaurlaritza alokairuak mugatzeko borondatea daukan, eta bigarrena litzateke pixkat edabide batzuen, ezin da orokortu, edabide batzuen jarreraz, ezta? Ikusten dena oso argi dagoela legearen aplikazioaren kontrase. Ezinezkoa da legearen aprobaziotik oraindik hilabete bat pasa ez denean, ja efektuak horrelakoak izatea, ezta? Eta gogorarazten digu, badirudi apokalipsia datorrela, eta gogorarazten digu 2015ean ere EAeko etxebizitza legea aprobatu zenean baitare halako titular batzuk agertu ziren bolada batez, eta uste dugu, gero horiek apaltzen joan dira, baina, gustatuko litzaiguke jakitea zuen iritzia bi kontu horien aurrean, jaurlaritzaren arduraren aurrean eta bestetik edabideen arduraren aurrean. Eskerrik asko.